Ia, Peter E. Reynolds. Ramoni asko gustatzen zitzaion marraztea. Une oro marrazten zebilen, edozein ordutan, edozein gauza, edozein lekuan. Egun batean, Ramon lorez betetako lorontzi bat margotzen ari zen. Bere anaia atzean zegoela, ikusten zuena begira, bapatean barre algara handia egin zion. Ramonek ez zuen erantzun. Soilik marrazkiarekin bola handi bat egin eta gelaren beste aldera bota zuen. Bere anaiaren burla gertatu zen ezkeroztik, Ramon ahalik eta zorrotzen margotzen saiatzen zen, hau da, ikusten zuenaren berdin-berdina kopiatzen saiatzen zen. Baino ez zuen lortzen noski. Hilabete askoren eta paper bola askoren ondoren, Ramonek arkatza utzi eta esan zuen, etxi egiten dut. Marisol bere arrebak begiratzen zion. Ta zuzen nahi duzu, esan zion Ramonek zakar. Soilik nola margotzen duzun ikusi nahi dut, erantzun zion berak. Ni jada ez dut marrazten, alde hemendik, erantzun zion Ramonek haserre. Marisol korrika atera zen, baino paper bola batekin eskuan. Ei, bueltatu idazu hori, esan zion bere atzetik korrika zijoala. Oio egin behar zion, baino bere gela ikustean mutu gelditu zen. Harriturik zegoen, bere arrebaren gelan, berak botatako marrazki bola guztiak zabaldurik paretan jarrita zituen, erakusketa moduan. Begira, hau nire gustoenetarikoa da, esan zion Marisolek. Naiz eta ez iruditu, lorontzi bat izan nahi zuen. Bueno, badirudi, ia, lorontzi bada, esan zion berak. Ramon gehiago hurbildu zen, eta paretan zeuden marrazki guztiak begiratu zituen, eta modu berri batez ikusten hasi zen. Ia, dira, esan zuen. Ia hitzarekin batera bere ideiak berriz ere bueltatu zitzaizkion. Hasi zen berriz ere sentitzen zuena margotzen, pentsatu gabe, sendotasunez eta kezka gabe. Berriz ere guztia margotzen hasi zen. Ia marrazkiak eginez, primeran sentitzen zen. Kuaderno osoak margotu zituen, ia zuhaitza, ia etxe bat, ia itsasontzi bat, ia arraina, ia eguzkia. Ramon konturatu zen, ia sentimenduak margotzea zuela ere, ia bakea, ia poza, ia haserrea. Eta Ramon, modu horretan, ia zoriontsua izan zen.